Elizarentzat ere pozgarria dela. Jainkoak ematen dituen sakramentu honetan, elizkide berriak parte hartuko dutela jakin. Az gaitezen ospakizunean ala izan. Az gaitezen bada, jaunari gure pegatuen markazio osatuz. Erruki jauna. Erruki jauna. Kristo erruki. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakidula jainko guzti izatuzkoa eta gure pekatuak markaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoi. Jainko jauna, onbiderako ejemplu berriak sortzen dituzu beti zure elizan. Alfonso Maria Ligorio Gutzai eta Eliz irakasle doatsua bezala, bete gaitzazu ere, senideak salbatzeko beroz, sari bera izan dezatu zeruan. Zure seme Jesucristo gure jaunaren bitartez zuregin eta Espiritu Santuarekin jainko eta rege bizi baita, gizaldi eta gizaldi eta lehenengo irakurria entzun dugu. Eguna bazikoan eta amabiak etorrezen zaizkion esanez. Bira dezazu jendea, dijoa zela inguruetako auzo eta herrietara, eta bila dezatela ostatua eta jatekoa, hau leku bazterretatan. Jesusek esan zien, emaiezu ez zeudu jaten, eta haiek erantzun, ez baitugu bostoki eta bi arrai besterik. Geundo guaten ez bageran, jende guztionentzako jatekoa denostera. 5.000 gizon baitziren, Jesusek onera esan zien bere ikaslei, eseriera zintzazu eta aldetan, 50 marraka.
ziren. Jesusek bost ogiak eta bi arrainak harturik, begiak zerura jaso, eta bereikapen oroitza aiekarekin ikoren, zatitu zituen eta bere ikasten zizkien jendeari banatzeko. Jantzuten denen, ase ziren arte, eta gelditutako omarrekin 12 saski ditu zituzten. Jauna, esana. Espiadak zuri jauna. Eseri, aurreneko gauza, zorionak Iraia eta Ane eta Jue eta Asier eta Alaia eta Maria eta Oier eta Gentza. Zorionak 8 gaur oso egun importantea da zuentzako, zuen familiantzako eta gure parroki osoarentzako. Pentsatu behar dugu, ze gauza importantea den lehenengo aldiz Jesus hartzea. Gure bizitzan egiten ditugun gauza gehienak iten ditugu ahaztu. Zuek oraindik ganez, gaztek zerate eta seguru asko dana gogoan dezue, baino nire edadera eta aiatzen zeratenean ohartuko zerate gauza gehienak iten ditugula ahaztu bezala. Ez gera akordatzen, baino olako egun bereziak betiko gelditzen dira. Eta bat oso importantea, eta ni pentsatzen bat urte pastu dira, nik lehenengo komunio egin nuen, oin dela, ez da hit kasik 40 urte, ez da jatzen, baina kasik 40 aspaldin egin nuen, da akordatzen naiz ederki. Eta zuek ere akordatu bizi guzti. Gaurko egunaz, gaur biziko dituzuen gauza guztietaz, eta batez ere, bihotzean daukezuen sentimendu hortaz. Ez aztu sekulan, oain daukezuen poza, ilusioa, maitasuna, fedea, hori ez aztu sekulan. Eukizazue bizi zeraten arten beti barrenean bizitzak buelta asko ematen ditu, orain hemen leitzan bizi zerate, baina auskalo etorkizunean non biziko zeraten. Auskalo beste gaur egun mundua txikie da, eta kaso beste kontinenteren baten biziko zeate, edo beste planetaren baten jainkoak daki, ze pastuko da etorkizunean, baino ez aztu sekulan zuen sustraiak. Eta gaurko eguna oso berezia da bihotzean eukitzeko. Pentsatu, ze gauza handia dan, eta gure erlijioan, kristautasunean, ze importantea den, Jesusek esaten digun gauz bat. Jangoikoak nahi duela gu bere adiskide izatea. Ez da bakarra, konformatzen dela guk gure orazioak egin, edo jangoikoa adoratu, edo gauza guztien gainetik jartzearekin. Baizik eta jangoikoak nahi du gu bere adiskide binak izatea. Eta zuek, Jesusekiko daukezuen adiskidetasun horretan, gaurkoan pauso importante bat ematen dezue. Prestatu zerate osongi, axunekin da egon zerate prestatzen komunioa hartzeko, momentu berezi honetarako, eta prozesu horren ondoren aiatzen da egun importante bat. Helmuga batera aiatzen zerate, baino ez da azkeneko helmuga, baizik eta aldi berean abia puntu bat da. Gaurkoan, Jesusekin daukezuen amistade hori oso berezia bilakatzen da, baino ez gaurkoan bukatzeko, baizik eta hemendik aurrera segitzeko gero eta handiagoa izaten. Pentsatu orain, mezetara etortzen zeraten aldiro, beste modu sakonago batean bizitzeko aukera dezue. Jesus aldiro zuen bihotzean hartuz, bere adiskide izaten jarraitzeko gero eta adiskide handiagoak. Horregatik, eta honekin bukatuko dut, gero komunio hartzen dezuenean, lehengoan esaten dizuen importantena, hori da barrengoa, guk bihotzean daukaguna, hori da importantena, oso ongietorri zerate, elegantek eta preparatuk aurten urte oso berezia da, lehen esaten nun akordatuko zeate gaurko egunaz, baino aurtengo zea oso berezia da, baita ere, hemen maskarilekin eta olako gauza berrikin,
urte berezia da, eta hori de gogoan izango dugu, espero dezagun, aurtengo anekdota konkretu bat bezala etorkizunerako. Baina esaten nizuen bezala, komunioa Jesus bihotzean hartzen dezutelarik, lehengoan esaten dizu, 3 gauza egin behar dituzue. Berari esan, barrendik begiak itxi, eta Jesusekin hitz egin zuen bihotzean. Lehenengoa, eskerrak eman. Eskerrak eman Jesusi, zuen gana etorri delako. Maite zaituztelako, zuen bihotzean dagoelako. Bigarren gauza, barkazioa eskatu Jesusi, beti ez degulako dena ongi egiten. Eta badakizue, eta badakigu, Jesusek maite gaituela eta ulertzen gaituela. Eta beti barkatzeko prest dagoela maite gaituelako. Eta guk ere komunio hartzean beti barkazio eskatu behar diegu. Eta azkenik, gauza onak eskatu Jesusi. Ze gauzak eskatu behar dizkiogu Jesusi? Gauza batez ere, gu hobeak izatea, gure ingurukoen alde, gure adiskiden alde, etxekoen alde, gauza guzti horiek eskatu bihotzetik Jesusi, berak entzuten baititu zuen eskariak. Orain fedea aitortuko dugu, zuek hor dituzuen kandelak piztu, eta batez ere gure fedea hartuko dugu gogoan. Eta kredoa esango dugu. Sinisten dut jangoiko aita alguztidun, zeru lurren egilea. Sinisten dut, sinisten dut. Sinisten dut haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitez sortuetan Maria Birjinagandik jaio zena, Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena, infernuetara jaitsi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena, zeruetara igo eta jangoiko aital guztigunaren eskuinaldean jarririk dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut, sinisten dut Espiritu Santua, Eliza, Santu Katolikua, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Sinisten dut, sinisten dut. Eta orain, kandelak utzita, eskariak egingo ditugu. Etorri eskariak egin behar dituzuenak.
eta bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Onartu jauna, zure esku zabaletik hartuta ekarri dizkizugun eskaintzak egizu misterio santu hauek zure graziaren indar eragileaz, santu egin dezatela oraingo gure bizitza, eta gira gaitzatela betiko zorionera Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jauna
egoki da bai eta zuzen zuri eskerrak ematea, onda zure izena bereinkatzea eta guztiz santua, jainko errukitsu eta pake emailea. Zuk zure semea gurutzeko heriotzaraino zure esaneko izan zena, zure gana gure aurretik itzultzea nahi izan zenuen. Zu baizera giza itxaropen guztien helmuga, zure semea beraren maitasunaren testamentu den eukaristian janari eta edari espiritual egiten da, betiko paskorako bidean gu janaritzeko. Betiko piztueraren aurre doai honekin, orain txedanik parte hartzen dugu, itxaropenez, zure erreinuko maiz oriontsuan, eta ingeru eta santuekin batean, zure aintzaren goratzarrea abesten dugu. Santu, santu, santua, direnen guztien, jainko jauna, zero lurrak, beterik gauza, zure iztiak, osana, zeruko dienetan, bere inkatuan, jaunaren izenean, datorrean, osana, zeruko dienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri, egitzazu bada santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta beztu zegala jauna, zu berriz etorri arte, haute hugau bere horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Oro bat izan gogoan jauna, gaur lehenengo aldiz Eukaristia hartuko duten Ane, Alaia, Gentza, Maria, Asier, Iraia, Oier eta Iue, gure senide hauek ere, zure familiaren mailan ogi bizi emailea eta salbamenaren kaliza hartzera deitu dituzu. Egizu, azten joan daitezela etengabe, zurekiko adiskidetasunean eta elizarekiko elkartasunean. Era berean, izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere, harritzazu zure aurpegiaren argitan.
errukizak izkigu arren guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jaungoikoaren Ama Maria doatsuarekin, bere senar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jaungoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zenuetan zerana, santu izan benizue izena, etor benizure erreinua, egin benizure naia, zeruan bezelan lurren arrere, emaiguzu gau, egun honako ogia, markatu gure zorra, guk ere gure zordunei, markatzen diegun ezero, eta ez duten tamina eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari eskerpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zurea ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, Amen. jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Hola, eskua eman gabe baino, emaiozue pakea elkarri, heldu bat eginez. Jaungoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen, Jaungoikoaren bildotsa, ona munduko pekatuak entzen duena zoriontsuak, jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina esan zazuzat eta sendatuko naiz. Eta orain iritsi da momenturik importanteena. Maskarilla kendu, eta orain aurrena aneri emango diot, eta gero besteoi, eta gero zuek eseri. Esan dizuedan bezala, itxi begiak eta hitzegin Jesusekin. Zuen adiskide Jesusekin.
egin dezagun otoitz. Jauna, Eukaristiaren predikari eta zerbitzari gartxo egin zenuen Alfonso Maria Sartua, emaiguzu misterio honetan sarri parte hartzea, eta parte hartuz zu beti gurestea Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, eta etorri eskerrak eman bat dituzuenak eta etorri irakurtzea.